Uliako parkinan elkartzen gera, Xarma izeneko zuhaitzean. Ibilbide baten bitartez, basoan murgiltzen gera, bihotz inguru baso eskola gera. Egunerokoan haurrezkuntzako aurrekin hemen basoan aritzen gera, astelehenetik ostiralera. Eta esan dezakegu Ulia dela basoa, dela gure eskola. Naturan jolas librean aritzen dira aurrak, ibilbide bat egiten dugu, basotik antzear, eta badazkagu basoan jolasgune desberdin batzuk, eta egun bakoitzen jolasgune batera joeten gera, eta hor aritzen dira tarte luze batean jolas librean. Naturarekin kontaktuan egoteko aukera paregabea delako Ulia. Azkenean hiritikan oso gertu gaude, eta aurrekin iruditzen zaigu oso testuinguru egokia beraien hazkuntzarako, animatu naturara eta basora etortzera.